Pentsatu une batez honetan, nola liteke Jerusalengo lur zati txiki bat, hain zuzen ere munduaren amaieraren aterako kontaketaren giltzarria izatea? Beno, gaur analizi zehatz baten bidez profezia horren muinean murgilduko gara, ea zer dagoen horren guztiaren atean. Galdera ez da nola nahikoa, ezta, eta zuzenean gaurko gaiaren bihotzera garamatza. Izan ere, iturri honen arabera, erantzuna ez dago gaur egungo politikan soilik ez, askoz sakonago joan behar dugu, 1000 urteko historian eta profezia erlijiosoetan bilatu behar dugu. Eta esaldi honek primeran laburbiltzen du gaur aztertzen ari garen iturriaren ideia nagusia. Ez gara ari nazioarteko harreman soiari buruz, edo lurralde gatazka bati buruz. Haien ustez, leku honetan gertatzen ari dena eta gertatuko dena gizateriaren azken kapituluaren hasiera da. Hori da jokoan dagoena. Ondo, baina nola iritsi gara egoera honetara? Gatazka hau benetan ulertzeko, ezinbestekoa da denboran atzera egitea. Ikus dezagun zergatik den lur zati hau hain berezia. Pentsa, leku bakar bat, eta 3 erlijio handienentzat munduko gunerik sakratuenetako bat. Tenpluren mendia, edo Haram al-Sharif, ez da edoizin lur txati ez horitxe. Ikur espiritual izugarria da milioika eta milioika pertsonarentzat. Eta begiratu denbora lerroari, zeren ikaragarria da. Ia 3000 urteko historia laburbiltzen du, eta patroi bat errepikatzen da etengabe. Eraiki, suntsitu, berreiki, iturriaren arabera ziklo hori da hain zuzen ere gaur egungo gatazka ulertzeko gakoa. Hemen daukagu beraz korapiloaren muina. Alde batetik sinesmen judua, eta bestetik islamikoa. Biek diote leku hori beraiena dela, arratzoi sakonengatik. Gainera, aldarrikapenak erabat esklusiboak dira. Iturri honek dionez ezin dira bateratu, eta horregatik da egoera hain lehergarria. Bale, historia argi daukangu, baina zer gertatzen da gaur egun? Nola bihurtu da milaka urteko gatazka religioso hau gaur egungo blokeo geopolitiko bat? Beno, gaur egungo errealitatean nahiko simplea da, eta aldi berean izugarri konplexua. Judiak beren tenploa eraiki nahi duten lekuan, gaur egun, arkaitzeko kupula dago, islamarentzat leku sakratua. Iturri honen arabera, pentsatzegina da hori aldatzea. Edo zein zaiakerak gerra izugarri bat eragingo luke mundu islamikoarekin. Beraz, zer daukagu? Blokeo totala. Orduan, nola atera hemendik? Diplomazia? Akordioak? Iturri honen arabera, ahastu hori guztia. Haien ustez ez dago irtenbide politikorik. Blokeo hau apurtzeko zerbait asko handiagoa behar da. Zerbait kataklismikoa. Mundua goitik behar astinduko duen gertaera bat. Eta zein izan liteke gertaera kataklismiko hori? Beno, hemen sartzen da profeziaren zatirik ilunena. Analizi honen arabera, katalizatzailea mundu mailako gerra bat izango litzateke. Eta ez pentsa eskualdeko gatazka arrun batean. Ez, iturri honek eszenatoki oso zehatz bat marrazten du. Errusiaren eta Herriar Arabiarren koalizio bat Israelen aurka. Baina hori hasiera besterik ez litzateke. Hortik, 3. mundu gerra batera. Eta gerra horren ondorioak? Pentsatzenak. Iturri honek Bibliako profezia bat aipatzen du oso modu literalean. Munduko biztanleriaren erren bat hilko litzateke. Bai, ondo entzun duzue, erren bat. Zifra beldurgarria da besterik gabe. Eta gehiago dago. Iturriak beste datu zehatz bat aipatzen du. Hau ere profezietatik aterata. Eufrates ingurutik aterako litzateken 200 milioi soldatoko armada bat. 200 milioi. Imaginatu gatazkaren tamaina. Baina zertarako guzti hau. Bueno, iturriaren arabera, gerra horren kaosaren erdian, gaur egungo oztopo nagusia desagertu egingo litzateke. Arkaitzeko kupula suntzitua geratuko litzateke. Eta horrekin batera, bidea libre geratuko litzateke, azkenean, 3. tenplua eraikitzeko. Beraz, gerra amaitu da. Mundua txikituta dago. Eta kaos horretatik, ordena berri bat sortzen da. Eta ordena berri horren simbolo nagusietako bat, hain zuzen ere, tenpluaren berreraikuntza izango da. Eta ordena berri honek lider bat izango du. Iturri honek antikristo deitzen dion figura bat. Bana kontuz, ez pensa deabruaren irudi klasikoan. Gehiago da lider politiko global bat, karisma handikoa, munduari bakea eta konponbidea eskaintzen diona gerraren ostean. Eta nola lortzen du boterea? Ikus ditzagun pausoak iturriaren arabera.
Lehenik, mundu mailako krisia konpontzeko agertzen da. Gero, bake akordio bat sinatzen du Israelekin zazpi urterako. Eta akordio horren barruan, zer eta hirugarren tenplua berreraikitzea onartzen du. Baina, hemen dator trampa. Akordioaren erdian, ituna hautzi, tenpluan sartu, eta bere burua jainko aldarrikatzen du. Tenplua beraz ez da helburua, aitzrakia baizik. Beraz, tenplua eraikita dago. Bakea lortu da, itxuraz. Baina, zertarako balio du benetan tenplu honek profezia honetan? Zein da berazken helburua? Eta hemen dator analisi honen azken ondorioa, eta agarrian gogorrena. Iturri honen arabera, tenplu berri hori ez da jainko agurtzeko izango. Ez, lider global horren, antikristoaren, egoitza nagusi bihurtuko da. Kontrol globalerako zentro bat, jasarpen erlijiosorako gune bat. Itxaropenaren simbolo izan behar zuena, mundu mailako sufrimenduaren epizentro bihurtzen da. Esateko modu zuzenagoan, iturriak dion bezala, hirugarren tenplua da datorren tribulaziorako abiso argirik indar zuena. Hau da, haien interpretazioan, tenplua eraikitzen den unean atzerako kontaketa hasten da, eta ez dago atzera bueltarik. Eta honek galdera sakon batera garamatza. Ez da? Historia aurrez idatzitako gidoi baten arabera ariote da mugitzen. Guk hemen iturri baten analisia azaldu ditzuegu. Datuak horiek dira. Ondorioak hori bakoitzak pentsatu beharko du.